Oso pozik gaudez gurekin egoteagatik. Zer moduz bai asemanitarekin? Ongi, gainera esketx berri asko egin ditugu eta audientzia aski igo da. Gainera urte honetan 5.000 garren esketxa grabatuko dugu. Hitz egiteari utzi eta sorpresa handi bat erakutsiko dizugu. Jaso txalo handi batekin. Iker Galartza! Edo guk Eusko Legasen ikusi ohi dugun bezala, Pruden! Kaixo Iker, zer moduz? Epa, Andoni, ondo eta zuek? Ondo, hemen elkarrizketa saioan. Zenbat denbora Eusko Legaseko atarra grabatu genuenetik, Bai, orotxe zara festa horretako txantzaz? Ez naiz horretuko eder egin zenidan. Pablo, hemen musikari! Ez doa! Uste du tiragalkitara joateko tenoren bat dela. Orain arte, ez daitezte sofatik mugi. Horan tarifa plana berriarekin nahi duzun tokian interneten sartu dezakezu. Eta nahi berotetik idea. Euskal segurtasunekoa naiz. Sartu fata.com webgune elektronikoan eta sari pilo bat jasoko duzu. Dei bat daukagu, nola daukatu izena? Andrea izen naiz, Eta nondik deitzen gaituzu? Bilbotik. Hain zuzen ere Deustuko autotik. Ea, zer galdetu nahi diozu gure gaurko gonbidatuei? Lehen aipatu duzuen txantza zen da, eske zirrara sortu dit. Baina lotxe ematen di. Mesedez kontatu. Ongi da. Festara sartu zen azkena izan nintzen, eta sartzean tinta urdinez betetako kubo bat bota zidaten buruan. Eta festa osoan urdinez tintatuta egon nintzen. Zer lotxo pasatu nuen nire neskalagunak aurrean. Nire lagunek egin zidaten txantzan zepa izan zen, baina tinta egon ordez kuboa aurrez berezka zegoen. Eta eskerrik asko deitzeagatik, Andrea, musu bat euskarrizketaren partez. Eta ez ahaztu zure oparia, deitzeagatik Pariserako bidalia. Urte honetan Nikiren urtea den eta 30% deskontua Disneylanderako bidalietan, ez da ahaztu. Eskerrik asko, eta guk musu handi bat. Aio. Beno, Iker eta Andoni, musika asko gustatzen zaizuen entzun dut. Zein da zuen musika taldeiko gogoena? Barrikada. Oso ongia beste gain erritmo asko dute. Barrikadakoak mezu bat dute zuentzat. Musu handi bat, gure diskoa oparitu duzu, eta sinatuta gainera. Tori, zuentzat. Eskerrik asko. Agur entzume maitea, ez galdu biharko saioa, Mikel Urdangarin abeslariarekin. Ea zerbait abesterik digu. Agur euskarrizketako saioakoak. Agur eta eskerrik asko, Euskal Herria FM irratia zuen etxea da, etorri nahi duzuenean, bihar arte.